Atzo frantses poliziak aintzinako kide bat atxilotu zuen. Bere etxea eta aintzinako lokala miatzeaz gain, kide horrek 10 ordu pasa zituen komisaldegian. Guzti hori panel batzu lapurtzeagatik. Hori leporatzen zaio berari eta aintzinari. Uztailaren 14ean publikoki egin ginuen ekimen batean asumitu ginuen ekintza hori. Eta gaur aldarrikatzen dugu. Egin ginuen apustura berresten dugu gaur. Frantsesezko bide seinale hauek frantses estatuaren mespretxuaren simboloak dira. Azken finean, gure herri eta hirien izenak baitira, gure nortasuna, gure kultura, gure hizkuntzaren muina. Orduan horiek kenduz, guk euskararen ofizialtasunen alde eta gure eremu historikoaren ezagupenaren alde egiten ginuen. Gaur, erramezala apustu hori berresten dugu. Eta ikur agotz horiek kentzera deitzen dugu gazteria. Izan iparraldean edo eta hegoaldean. Frantsesezkoa izan edo gaztelerazkoa izan, herri eta hiri horietako panelak mespretxagarria dira. Horrez gain, bigarren planteamendu bat ere jarri dugu martxan. Eta hori litzateke panel agotz horien aintzinean, hauek kukutuz argazki bat ateratzea eta ondotik sare sozialetan zabaltzea. Bakotxak egin dezala bere inera, eta goazen euskararen ofizialtasunen alde, ezagupen instituzional baten alde, eta gure nazioaren alde borrokatzea.